Egunon, gaur ikusiko ditugu urrengo biarik e, eta errepasokoak olan e, prestatzeko. Amaika garren ariketa eta amabi garren ikusiko ditugu. E, garrena esaten duena da nitrogeno eta hidrogeno diatomikoak elkarrekin kombinatzen dira amoniakoa eratzeko. Bera zentzu dira e, e erreaktiboak. Nitrogeno eta hidrogenoak diatomikoa, bera bi atomoz daude osatuta. Hoi dira airean egote direna, bi eta atxe bi. Elkarrekin kombinatzen dira erreakzionatzen dute, beraz. Eta amoniako eratzen da, beraz, amoniakoa produktua izango da. Lehenengo pausua, idatzi eta doitu, idatziko ditugu erreaktiboak eta produktuak e, nitrogeno eta hidrogenoa haie bakarri daudenez, ba edo zein ditatik hasi algara, ba, e, nitrogenoa e, bi daudenez, ba hemen bi bat jartzen badugu, nitrogeno kopurua berdintzeko reakzioaren alde banatan, e, kaso honetan, zei hidrogeno, galdituko ziren, bi biderrez atzeiru, zei hidrogeno, beraz, e, hidrogeno diatomiko bakotxak bi hidrogeno baldin baditu, horrelako hiru molekula beharko ditugu hidrogenoaren kopurua erreakzioaren hasieran eta maileran ber, berdina kopuru bera izan dadin. Orduan, e, kaso honetan zer reakzio mota da? Ba, er, erreaktibo bakarra lortzen bada produktu batzuetatik hasita sintesi erreakzio izango da. Horrengo galdera, zenbat litro hidrogeno gaz baldintze hauetan neurtuta behar dira hogetan hamar gramo amoniako lortzeko. Dakigun datua da kopurua amoniakorena. Eta eskatzen diguna da volumena hidrogenoarena baldintza ez estandarretan betiko moduan lehenengo pausoa egin behar duguna da, zehaztu kopuru hori e, ematen digutena, amoniakoarena, gramotan, errealitatean zenbat mol diren. Horretarako e, amoniako atomo batek zenbat pisatzen duen atarako dugu. Jau badakizuen, nitrogeno amalau, hidrogeno bat, irubiderrez e, dagoenez, biderkatzen, eta amazazpigarra mo abarkatu, amazazpi gramo pisatzen du mol batek, amoniako mol batek. Baldin eta realitatean hau eta gramo baldin badeko guz, zenbat mol izango dira, irukuen erregela aplikatu egiten dugu, eta ataratzen dugu bat koma iruro eta mol ditugula, amoniako Eskatzen, zer eskatzen digute? Aber, eh, zen bat, ze volumena, eukiko dugun hidrogenoarenak. Bueno, badakigu, iru mol hidrogeno behar direla bi mol amoniako lortzeko. Baina realitatean daukagun amoniako kopurua da bat koma iruru amasei. Ama Bera mol beharko ditugu hidrogenoarenak? Iruko nerrakela aplikatzen da berdin-berdin eta atara iten dugu direla 2,7 mol hidrogeno. Hau da, iru bider bat koma irurogeta masai satibi. Baldin badakit ja, zenban mol behar ditugun hidrogenoarenak urrengo pausua izango litzateke zehaztea, zenban litro beharko diren. hirugarren pausu hau egiteko, gogoratu baldintza ez direla estandarrak, orduan aplikatu beharko dugu formula. P V berdin NRT. E, ez ezaguna dena da volumena beraz presioa pasatuko da beste aldera zatitzen. mol kopurua horrentxe bertan zehaztu dugu, biko erogeta lau mol behar ditugula hidrogenoarenak. Bider, eh, R, konstantea, nik ematen dut, kaso honetan milimetro merkurio, litro, eh, satimol, kelvin, zeren ematen diguten presioa dago milimetro merkuriotan. Bider, temperatura gogoratu beti kelvin dela, Bale, emandako datua kelbinetara pasatu behar dugu. Berreun eta irurogeta mairu. Kelvin, 0 grado sentigrado direla kontutan hartu. Eta presioa, eman diguten presioa milimetro merkutu. Bueno, egiten dot, biderkatu egiten ditut kopuru horiek eta lortzen dudana da, irurugeta 6,1 litro beharko ditu dela hidrogenoarenak. Bai? E, amoniako kopuru hau lortzeko. Zea ze bat litro nitrogeno gaz baldintza normaletan beharko lirateke. Ben, erreakzioa doituta goiko hau da, badaki gogeta marramo amoniako direla bat komairuro mazein mol, lehenago ebatzi dugulako, eta e, betiko moduan, amoniakoko puru hau mol kopuru hau lortzeko zenbat mol kopuru beharko ditut nitrogenoarenak kasu honetan bigarren pauso hau egiteko erlazio molarra kontutan hartuta eta jakin da errealitatean zenbat mol ditugun amoniakoarenak ebatzi egingo dugu irukuen erregelaren bidez mol kopurua ordua mol kopurua da atara e, zaigu 0,8 mol eh, nitrogeno molekularra dela. E, mol kopuru horretatik baldintza estandarretan badakigu. Mol bat edo zen gazaren mol batek hogeta bi litroko volumena okupatzen duela, baldintza estandarretan. Beraz, baldin badekogu errealitatean 0,8 mol, hori izango da isa. Eta isa, kaso honetan, hogei litro. E, bueno, isa, edo zezagunak, hogei litro izango direla.